Norena da idazten dugun historia, zeini erauzi gura zaio memoria. Diren gauzen erroak bilatzen ditugu, ez direnak sortzea baitugu helburu. Horretan marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan, sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzak etxeak eraikitzeari ekin. Herri baten barruan da hizkuntza bat eken. Horretan marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan, sukaldean plazan. Sukaldean plazan. Bizitzeko modu bat. Bizitzeko modu bat. Hormetan marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekintzak berak